Ez tegit astera goiesan, itxarongo dugun, edo nola ikusten duzu. Hasiko gara, eta gero, bien bitartean, jentie, pasetan bada. Arratsalde on guztioi, eta mainguru honi hasiera eman aurretik eskerrak eman behar dizkizuegu parte hartzeagatik. Martxoaren 14ko galdeketaren harira, udalak antolaturiko kanpainaren barruan, hauxe beroi, hau da, gaurko maingurua edo eztabaida da aurre ikusitako ekimenetako bat. Azalduko dizuegu pizkat nola joango den, zeuek be parte hartzeko aukeri izango duzue. Eztabaidak 90 minutuko iraupena izango du. Eta, hasieran talde bakoitzak bere txanda izango dau. Egindako zozketaren arabera, hau dana zozketa bitartez eginda, eta gaurko irratsaioa eta baita ere asteartekoa adostasun batera heldu da horrela eramateko aurrera. Egindako zozketanen bidez, lehen parte hartzen EH Bilduko ordezkaria izango da, Aritz Bravo. Bigarrena berriz EAJ PNVko bozeramaletakoa, Mireia Elkoro Iribe, eta hirugarrena eta azkena herrian eskubidea, Elkarrekin Podemos, independienteak, ordezkari Neskutz Rodríguez. Amaieran ere, txanda hau erabiliko dugu, bai? Txandak errespetatuko dira, eta tartean mahai gainean galdera batzuk jarriko dira, eta eztabaida libre bat ere izango da, denbora errespetatuz, eta denok hitz egiteko aukera berdintasuna errespetatuz. Hau esan da, gonbidatuak aurkeztuko ditugu, baina konturatuko zineten hemen gonbidatu bat falta dela, eta da Alderdi Sozialistako ordezkaria. Berak esandakoaren arabera, berak esan du, Durangoko Alderdi Sozialistak ez duela parte hartuko, ez dalako hauteskunde kanpaina bat, eta uste duelako mainguru bat antolatzearekin nahiko litzatekela. Bertan, euskara eta gaztelara edo erabiliz. Beraz, hau esan da, gogoratu baita, datorren martitzenien, aste hartien San Agustin kulturgunean bigarren mainguru bat eztabaida bat izango duzuela, entzungai, eta bertan, 4 ordezkari izango direla. Durangoko udaletzean ordezkaria duten taldekideak edo izango dira. Hau guztia esan da, asteragoaz, eta galdeketaren galderan gogoratuko dizuegu, ados alzaude peri bat ferrokarril proiektua bertan bera usteaz eta prozesu parte hartzaile bat izango duen alternatiba bideragarri baten azterketa martxan jartzearekin, hau da galdera, planteatzen dana, bai, ez, zuria, nulua edo abstentzioa. Esaldi bakar batean erantzutea eskatuko dizuegu, eta ondoren, bakotzaren erabakiaren garapena ere. Esan bezala, hasteko kasu honetan, EH Bildu izango da lehena, bigarrena Mireia Elkoro Iribe, EAJ PNVko bozeramalea, eta azkena Neskutz Rodríguez. Beraz, nahi duzuenien. Esaldiz galderi argize da, eta erantzune bai EH Bildutik argideko baiezkoe zalantzari barik. EAJ-PNV-ren botoa abstentzioa da, parte hartzearen alde egon arren, kontsulta hau une honetan eta planteatuta dagoen moduan, erabat zentzugabekoa dalako. Herriaren eskubidetik aldeko botoa emango dugu, eta proiektua paralizatzeko, 5. proiektua paralizatzeko, eta prozesu parte hartzaile baten alde egingo dugu. Hori da esaldi bakar batean esaldu duzuena, eta orain bai, garapena, zergaitik, zuen botoa hori izango den, argudioak emateko aukera dago. Kasu honetan ere, esan bezala lehenengo txanda honetan adostutakoa eta zozketa bidez, izen da galdera bota duzue, eta orain galdera horren garapena eta orden bera eramango da. Gero librean egingo dugu. Aritz.
Bildutik baiezko esaten moduen argixi izango da, ezta? Hainbat arrazoi dauzelako horretarako. Alde batetik, bai izaten dugu, herritarren parte hartzien sinesten dugu. Izin behar dizela udal politikan eta baite udalien hartzen dizan erabaki danetan, ezta? Eta konbentzimendu horraz, zelan ez dugu baietz esango, zelan ez dugu galdeketa honen aldingo eta baietza boskatuko, Durengoko historian egongo dan proiektu urbanistiko handixenan garatzeko dauen momentu honetan, zelan ez dutzu mongo momentu honetan herritarrei bere berbi, ezta? Orduen gure Bildutik zentzu horretan baietzko argixe da. Bestalde, uste dugu, periferrokarril proiektu hau berregin behar dela, ezta? Berriro egin beharreko proiektua dela. Duela ia 20 urte eineko proiektua da, eta duela 20 urteko proiektu bat moduen, ordungo logikan eineko proiektua da, ezta? Ulertu bidugu proiektu hau igi ezinen burbuian, ezta? Burbuja inmobiliaria horren berotan egin zan proiektua dela, eta aztekola inongo kontesturik gaurko horarekin, ezta? Bere momentuen segurazki Durangoko herritarren behar izenak asebeteko espasa bezan gaur eguneko kontestuen argi dau oztopo badala Durangarren behar izanak asetzeko. Eta azkenik baietz esaten dugu, sinesten duguleko administrazio publikoen arteko adostasun eta elkarlanien, ezta? Guk uste dugu, proiektu hau eta jakine eremu horretako jabetzak non adiesan, ezta? Ordekun estazioek libre itzi daben eremu erraldoi horretako jabetza Eusko Jaurlaritzana da. ETS kudeatzen daben, baina Eusko Jaurlaritzaren lurrak diezenez, Bildutik argi dekogu udalak eta Eusko Jaurlaritzaren arteko elkarlana egon aldala eta adostasunetara heltzeko gaitasun bidogule. Eta uste dugu, modu arrazoi oso simple bat egik, ezta? Administrazio publikoen bete beharra eta funtzioe dalako herritarren ongizati eta interesei erantzuti, ezta? Orduen kontestu horretan, ulertkaitz egiten daku administrazioen arteko talka bat egotie, danok helburu berdinekun nien, ezta? Orduen, baitz dinogu baite, hori, administrazio publikoen arteko adostasun eta elkarlanien sinesten duguleko. Mireia Alkoreribe. Beno, guk zergatik esaten dugu abstenitu egingo garela eta kontsulta honek ez dokala zentzurik, ez? Lau arrazoi hauengatik. Lehenengoa eta behin, gobernu taldeak kontsulta honi itxaron barik, erabakia hartu dauela proiektua bere kabuz gelditzeko, lezibitate aitortzaren bidez. Bigarrena, kontsulta legala izateaz gain uste dugula informazio guztiarekin egin behar dela, eta egia esan informazioa uste dugu parte bat emondala, baina ez guztia eta ez argitasun osoarekin. Hirugarrena, baiezkoak irabazi edo ezezkoak irabazi, ezinbestekoa dalako ETS-erekin eta Jaurlaritzarekin negoziatzea. Ointze bertan, aritzek ondo azaldu dauen moduan, lurzoru hori Jaurlaritzarena talako. Eta azkenik, laugarrenez, Bilduk eta Elkarrekin Podemosek aspaldian ekin ziotelako judizializazio bideari eta horrek dana baldintzatzen duelako. Horregatik, gure ustez, gure posizioa nolabait izateko abstentzioa da, eta gure apustua da benetazko parte hartze prozesu zabalago bat irekitzea, eremu horretarako proiektu bideragarri bat erreala eta adostasuna lortu dezakena lehenbailen zehaztu alizateko. Eta behin hori eukinda, bai, lankidetzaren bidez, negoziaketaren bidez, eta noski Durangarren interesak ere defendatuz, benetazko parte hartzea bultzatu, entzun, adostu eta aurrera egin. Hori da gure apustua. Herriaren eskubidetik baiezko botoa emango dugu, eta hauxe dira gure arrazoiak. Lehenengoe proiektu hau ikizinen burbuian sortu zen, eta azteko inolako zentzurik. Eta alan esan eban bebai, Arriolak 2009an obrak eta garraio sailburua zanean, Patxi Lopezeko gobernuan, eurek paralizatu eban ebien proiektu hau, bideragarria etzanez esanez. Bigarrena, irregulartasunak daude proiektu honetan, ez die
2006ko etxebizitza legeara emoten, eta aurtengo udalak, legealdiko honeko udalak, kaltegarria dala Durangorentzat esan dabe moduan, 2012an EAJ-ko udalak, Durangoko udalak, kaltegarria zala Durangorako esan eban. Eta hor dago hemeroteka eba ikusteko. Eta azkeneko eta guretzako arrazoirik garrantzitsuena parte hartzearen erronka daukagulako. Benetan dekogu gizarte honetan, eta batez bai Durangon, parte hartzeko ohitura eta kultura sakontzeko erronka, uste dugulako lortu ditugun eskubide guztiak ez direlako agintean egon diren pertsonen oneritzia edo egintean dauzenak ez da bielako emon horrek eskubideak. Basik eta mobilizazioa eta jendearen parte hartzarekin lortu ditugu gaur egun ditugun eskubideak. Eta horrez, harritzen gaitu benetan EAJ-ko abstentzioa. Eta esango doz, hau izango da Durangorako lehenengo galdeketa ofiziala, baina beste galdeketa batzuk, beste herri galdeketa batzuk egon dira, eta PNV-ek eta EAJ-ak hemen egon zan animatzen parte hartzen. Batez be izan da gure esku dagon, PNV babestu zuen eta baiezko botoa animatzera eman zuen, eta Kataluniako erreferenduman nahiz eta PSek eta PPek oztopo juridikoak eta represioa ipini zaien ikusten zan moduen, EAJ baiezko botoa ematera eraman zuen. Eta orduan ez dugu lertzen, zergatik ez duzu animetan baietzen moten proiektu parte hartze bat egiteko, dano batera egiteko, eta Durangoko benetako beharrak beteko da bezan proiektu bat garatzeko. Bueno, nik argi utzi nahi dudana da, eta uste dut argi esan dudala lehen bebai, EAJ noski parte hartzearen, ja ez dira mantentzen, Ez baina, replika nahi dut esan, bai, dinon 2 minutu dauz erantzuteko. Parte hartzearen alde gagozala, argi uste dute utzi dudala, eta horrela da, eta parte hartzearen alde beti egongo gara. Eta, bai gogorarazi nahiko nuke, guk kontsultaren alde egin dugula plenoetan eta guztietan. Baina berriro esaten dut, kontsultaren alde bai gagoz, baina egin behar da ondo. Informazio guztiarekin eta zentzu guztiarekin. Eta kasu honetan ez da informazio guztiarekin egin, eta gainera zentzua galdu dau 2020ko bukaeran, urte bukaeran, paralizatu egin danean proiektua bera. Zertarako galdetu orain, lehenengo gelditu egiten dugu proiektua. Eta gero galdetzen diogu herritarrei ia zer nahi duten. Ez daukainolako zentzurik, orduan gu parte hartzearen alde bai, baina beti gauzak ondo eginda. Minutu bat. Bai, apunte txiki bat. Zaten da zelan, 2008ko abenduen paralizau zan, birpartzela zein proiektue lesibotzat monsalako Durangoko udalien. Emoten dau, Durangoko udalak bere kabuz edo borondate politiko zeinako eraki bat dala eta inongo sostengu juridiko barik. Sostengu juridikoa deko, eta Durangoko udaleko idazkaritzak ineko sostengu juridiko baten arabera esaten da, izen lehikela lesibu izeti Durangoko udalandako sinatu zen birpartzela zein proiektu hori. Orduen, emoten dau, saltzen dau EAJ-ko bozeramaileek Durangoko udalako gobernu taldien kapritxo politiko baten izango litzen moduen eta inungo sostengu juridikoari. Badeko sostengu juridikoe, udaleko idazkarizek ineko txostenak dauz horren lekuko, orduen, eta eskatzen dauna simpleki dela, sinatuko da birpartzela zein proiektuek mesedez ziurtatzie Durangoko udalak Eusko Jaurlaritzak eta ETSek Durangoko udalekiko sortuko leuken 4,2 milioiko zorra zelan eta noz ordainuko dan. Hori da eskatzen dauena informe txosten juridikoarek eta hori da gabizena gu ipitzen maiganien. Proiektu horrek ez dauelako ziurtatzen zelan udalak kobrao alko leuken Eusko Jaurlaritzak sordotzen 4,2 milioiek. Orduen, ez dugu lertzen zelan Durangoko zinegotziek diesenak eta Durangoko herritarren interesak babestu biko leukzen pertsonak egotie lesibitate txosten horren kontra.
Itxokingo dugu denpori, gero txanda librea eta hainbat galdera dauz, baina lehenengoko galdera horretan ja denpori agortu dugu. Beste gauza bat, hasiko gara txanda librien, eta norbaitek galderaren bat badeko, altzatu eskuetan joango naz mikrofonuaz, eta libreki hemen galdetu aldau nahi duena, bai? Galdera bat, mai gainean jartzen duguna, Peri bat ferrokarril proiektu oso historia handikoa da, 2006-tik, datorren hain zuzen ere, eta momentu honetan denpora igaro da, ordutik ona, orain eztabaidan jarri da. Galdera bat, gaur egun bideragarria ikusten duzue aipaturiko proiektua, zeuek? Guk aspaldian esan gendun 18 altuerako eraikinen proiektua ez datorrela bat gaur egungo beharrekin, ez? Gauza bigatik batez be. Lehenengoz eta behin, denbora aldatu egin dalako, ez? Denbora asko pasatu da eta egoera sozioekonomikoa ere aldatu egin da. Eta bestalde batetik proiektua bera ere aldatu egin dalako. Baina niri galdera bat sortzen jata, zer da ezbaian jartzen dana? 2006ko peria, trena lurperatzea, edo 18 altuerako eraikinak. 18 altuerako eraikinak danok esan doguz, ez doguzala ikusten. Orduan, kasu honetan argi dagoena da proiektu honen helburua lurperatzea zala, trena lurperatzea, eta hori lortu dugu, eta horri esker lurzoru handi bat eta zoragarria lortu dugu hemen Durangoren erdian eukitzea, eta orain guk ikusten duguna da lurzoru hori aprobetzatzea eta benetan prestatzea proiektu bideragarria eta errealista aurrera atera alizateko. Ez da ikusten gauzak naztu, gauza bat da, trenaren lurperatzea, beri garraio eta obretako eskumena da, eta hori beste gauza bat da, eta beste gauza bat da, han eman gure zenduen, pelotaz urbanistiko hori hori ezberdina da. Eta hemen ez baitan, hemen galdetzen dana, da proiektu hori, ez padogu ez eiken, dorreak erekiko dira. Eta zuek esan zenuten bezala 2012an, tiroi turistikoa eta ekonomikoa eukiko zarela. Hori da galdeketa. Proiektua, dauden moduan proiektua geldiaraziko dugu eta beste proiektu parte hartzaile bat jarriko dugu martxan. Eta ez dagoen astu bez, hau ez dela udala honen iniziatiba bat. Hau herriaren iniziatiba bat da. Eta legiletan badau, hainbat tresna, herritar kontsultak eta garatzeko. Eta dau, estatuko erregimen lokalaren legean, uste dala 71 artikuloan, eta lileko legean bebai dau. Gainera dau, bigarren sekziotik, 5. sekziora, eta batez be herritar kontsulta inguruan, 80, 82 eta 83 artikuluak daude herritar kontsulta baimentzeko tresna. Beraz, herritar batzuk, euren kabuz, legean eskuak hartu, sinadurak batu, udalera eraman, udaletik plenora pasatu, plenotik pasatu Madrilera eruen. Eta oin, ez dugu hori babestuko? Ez dugu parte hartze hori babestuko? Ez dugu parte hartze prozesu bati babesa emongo? Zuk be esan dozu, ez teko zentzurik 5 dorreak ongo Durangon? Hori da eskatzen dana. Proiektua bertan bera gelditu, eta prozesu parte hartze bat Durangoko bete beharrak benetan asetzen daben proiektu bat egiteko. Durangoko Bilduk argideko proiektu hau gaur egun ez dela inundik inora bideragarrizie, ez dabelako inundik inora bez erantzuten Durango gaur egundeko zen biharri zenei. Gero, kurioso da, eta posten gaitu entzutie AJ-ko bozera mai esaten 18 pisuek, 18 pisuko dorrein kontra dauela, orduen zein jauren alternatiba. Baiezko batek, zabalduko leuke prozesu parte hartzaile bat, eta horre bidatuko leuke berritxarrek horren inguruen hauren berbi emotie.
Orduen, espada hauren 18 pixugorek espada ikusten, eta espada hori gure galdeketa hoitie, edo abstentzinora hitzen badabie, gauzak dauzen moduen geratzeko, ze galdeketa honetan baietzan aldeko edozein autu da gaur egun dauen proiektue balidatzie. Orduen, gaur eguneko proiektu balidatzen basabizie, zein jasoen proposamena. Gaur eguneko proiektuen marko urbanistiko eta juridikoen sartute, etxiek pixkat bajatu eta berdegunik endo. Hori da EAJ proposatzen dauen alternatiba, da, bai, bajatu pixue, baina berdegune hori apurra hori gendun hori galdu. EH Bilduk uste dugu, goitxi berako berrikuste bat behar dauela proiektu honek, ez dagoelako zentzunik eskabidarik. Gero, askotan EAJak da, azken aldixeme bai, jolas horretan, ez da? Esaten zelan, eterna lurperatu ala bai, eta oin retorno hori, ez da? Retorno hori horretaz berbaitzen, bi proiektuek inungo, zozelako vinkulazio legal edo juridikorik guingo baliukien moduen. Asko oin esan duzu, ez da? Oin juridikoki gauzak ondo inbirezela, juridikoki zorrotze ikusite, ez teki inungo loturarik lurperatziek, eta kanien ningo dan proiektu urbanistikuek. Legalki, ez urbanistikoki, ez teki inungo loturarik. Orduen, zer dela da, behin da barriro, bi proiektu horrek lotzera, ez da? Bueltak abiz, 230 milioi horrekien, izango balitzeko moduen, azpiegiturako obrak, ordaindu birko baleukiz moduen, dagokizon erritxik pastan danak, ez da? Donostiko metro oinoekin da bizela, eta gerute gain kostu gehiago deko zela, horren aurrean zein izango da eta zen erantzune. Kontzan oine arrazu dauzela eta ariek uri da bizela, zengo zango zen, gain kostu ordaintzeko, kontzan erdizian, itxu ez, pare bat torrean basortzi bizuek. Hori da plantando zuena, errixek ordaindu bertxetia azpiegiturak, sistema orokorren dako azpiegiturak, mehatxu horrek ez dago zentzunik. Ez dago zentzunik, ez aielako gai beste lekuetan gauza bardinoa besteko. Ez aiek gai izango, oin diputazio kein gure da behen, Sestao eta Getxo arteko, esan da, errekazpiko tunel hori esango ziau. Sestaok eta Getxo ordainu da biela, edo danon ongizatien eta danon azpiegitura badanez danon artean ordainuko gule. Simpleki, beste lekuetan egin dana, Durengon behitxe eskatzen dugu gobernu taldetik. Orduen ez dugu ulertzen EAJaren mehatxu konstante horrek. Bueno, bi kontu jarritu nahi dodaz. Alde batetik, trena lurperatzea noren proiektua izan da, nok bultzatu dau, noren beharrari erantzuten dotza, gureari guk eskatu gendun, Durangok eskatu zuen, lehenengoz eta bain ahaztu egiten zaigu, edo hori dirudi baintzet, trenak bita manantzen zuela herria. Eta guk eskatu genuen aspalditik, 1980an hasi ginen honetan lan egiten, trena lurperatzeko. Zein zan modu bakarra trena lurperatzeko. ETS-erekin, momentu hartan esan existitzen, Euskotren existitzen zan, eta Jaurlaritzarekin adostasun batetara heltzea. Eta horrela egin zan, eta lortu zan trena lurperatzea, eta lortu zan baita ere, eta ez diguna ahaztu, Durangok eukidauen enpresarik handienetarikoa Durangoko erdian, bere zaratarekin, bere kontaminazioarekin, bere segurtasun kontuarekin, eta danarekin Durangotik ateratzea, eta lurzoru hori libratzea, eta hori izan zen gure apostua. Eta helburu hori lortu da, eta guri esker asko hobeto bizi gara orain, eta hori ezin dugu ahaztu. Eta ez dugu nahazten gauzak, akorde batetara heldu ginen, eta Jaurlaritzak etzion eskatu Durangori zu jarriko dozu estapekitzen bat diru. Ez, esan zotzan, bale, egingo dugu guk obra, zuen onerako, ze ETS-ek edo Euskotrenek momentu hartan etzeuen behar lurperatze hori, etzeuen behar, eta horren nolabait akordio horretan, Jaurlaritzarena dan lurzoru horretan, heldu zan akordio batetara, eraiki ahal izateko eta zati txiki bat, eta hori iritikateko teknikariek ere azaldu dute, zati txiki bat errekuperatu ahal izateko. Eta ez da egia, azpiegituren obrak egiten dituela beti Jaurlaritzak, eta batez be trenbide pasaguneen obretan, ikusten baldin badozu dagoz pila bat hitzarmen,
orain etortzen jataz burura, Eibarren, etortzen jata burura behitu, bai, Zarautzen posik egongo lirateke trenbidea lurperatzeaz, oso posik. Oindala gutxi, hitzarmen bat sinatu dute, geltoki berri bat egiteko, eta ETS-ek finantzatzen daudana? Begiratu ondo, ze ez da horrela. 165 finantzatzen dau ETS-ek, eta 135 finantzatzen dau Zarautzek. Zelan diruz ez, kasu honetan lurzoru bat erosita, eta monjen egoitza erosita obra hori egin ahal izateko, eta bakoitzak finantzatzen dau modu batean, baina elkartar, ez esan dozu elkarlana bai, eta horre gauza politak, baina klaro, elkarlana lortzeko eta negoziaketa lortzeko eta adostasuna lortzeko epaitegietara joan da ez da lortzen. Lortzen da, jesarrita, lan eginda, hitz eginda, eta proposamen bideragarriak mai gainean jarrita. Eta horrela lortuko dugu adostasuna, eta horrela lortuko dugu aurrera ataratzea proiektua. Epaitegietan ez dut uste esan. Joan bigara maitzen segundu batzuk, eta pasoko gara beste galdera batera. Aste honetan gainera, ezagutu da, ez da, Iñaki Arriola kontseilarien eskutik, bai, sentitzen dut. Zuzeneko gauza di hornek, Bai. Vale, bueno. Aste honetan, ezagutu da batez be Korreo egunkarian agertu dalako, ez, kontseilariaren Iñaki Arriolaren adierazpenak ere, ez, nahi izan duguz ona ekartzi, ez. Eusko Jaurlaritzak inbertitutako diruaren zati bat behintzat udalak berak itzuli beharko dio. Ez dakite honen arabera, aste honetan hori esan bezala Elkorrean agertu da, eta hor zehetasun batzuk eman ditu, nola ikusten duzue? Inaziko naz. Lehenengo eta behin, 2009 urtean Arriola sailburu zanean, berak paralizatu eban proiektu hau. Gero esan bebai Arriola, Zaldibarko zabortegiko lur jausaren kudeatzaile oiak, lehenengo jarri bida oso ordenan dekon ETS-eko lurretan lokalak hori erregularizatu behar dauz. Hainbeste konsenso eta hainbeste hitzarmen eta sinatu beharrien lehenengo Bizkaiko gasunera deitzeko eta esateko hau ez da, oin ez da treneko zorua, baizik eta komertzioko zorua daude, erregularizatu hori, eta mesedez, udalari zorretan dekozaen zergak ordaindu ditzan. Zor badauz apostuko etxe bat, ez daudela ibia ez dauela ordaintzen, eta badau ez da supermerkatu bat, ez dauela ibia ordaintzen. Beraz, lehenengo, bere etxie ordena jarri desan, da gero hitz egiteko bestea. Gero ikusiko dugu bebai zer gertatuko da epaitegietan dagoen hitzarmenarekin. Ze 2011 urtean, PSEek, PNV-rekin sinatako edo bidalitako hitzarmenean, esate eban Durangok zor diotela ETS-eri 2,2 milioi. Eta han Durangoek eban, ez zabela ordainduko lurperatzearen kostu guztiak Durango bakarrik. Hori, Aitziberri Irigorazek eban 2012 urtean. Eta zein gure jarridura 2007 urtean hitzarmen bat sinatu zala, PNV eta PNV-en artean, ETS zeuenien, eta hor, ia 4 milioi euro parkatzen utzezan ETS-eri. Hori ikusteko dago, epaitegetan dago. Gero hori prozesu judizialak daude bai zabalik, baina gero indemnizazioak eskatu eskero ikusi beharko da zer ordaindu beharko da. Ze gainkostuak nork ordainduko dauz. Kudeaketa txar horren ondorioz, Durangok ordainduko dauz hori kudeaketa txar hori, konkurtso internazionala hori Durangok ordainduko dau. Ze hemeroteka hor dau, eta hemerotekan jartzen dau, konkurtso internazionala hori egin baino lehen, beste konkurtso bat egon zala 2000 urtean,
eta Bilboko enpresa batek irabazi bela proiektua. Eta dorreak, izango ziren, 5 dorre, 16 pusukoak, eta hor, kajoi baten sartuta dauz. Osea, beraz, gauza asko dauz, onino, negoziateke, eta berze inden zezinoz, azkenien ikusiko dugu zer pasatzen den. Bai, ustote, eta hori, Astion Arriolak esan daben ez da, onbidala retorno bat, ez da, eta, bueno, proiektuek kostau izen zaben zati bat, bueltan etorri berdala. Eta kasi Durangoko dala izan ez, bueno, aldatzen mozue, zeuk ikusiko zue, baina horre zuek basabix aldatzen aurrez aldatuko proiektua, aurrez adostuko proiektu bat, eta, bueno, niskutzeko zonda esan moduen, momentuz proiektu aldatu daben lehenengo eta bakarra, Eusko Jaurlaritza izan da, bere momentuen Durangondako mesedegarri izango zen, eta eraikin hori, izan da, bulego eraikin hori, zeinetan ETS-eko Euskotreneko egoitza zentrala egongo zen, eta herri izendako diru iturri izango zen, gune hori justo izan zaben Arriolak bere momentuen sailburu moduen, eta Eusko Jaurlaritzak orokorrien aldatu izan daben gauza bakarra. Eta hori izan da, proiektutik jauzidan elementu bakarra gaur egun, eta Eusko Jaurlaritzak kenduteko elementua izan da. Eta Durangondako mesedegarri izango zena. Orduen, proiektuen aldaketa buruz berregirakoen, Eusko Jaurlaritza uste ez dagoela estenatoki honen nien horretarako. Eta gero ezten da, milioi ekostatu izela, eta horrek bueltau, retorno minimo bat, ez dela, milioi eta berbaien hasi behar bagara, nik uste lehenko behin berbaien bidala, proiektu honek guinaben gainkostuaz, ez da? Honek proiektu hau bere hasikeran plantauzan 67 milioi inguruko proiektu bat izango zala, eta ero zer da, lurperatzea amaitu zan momentuen, fakturie 250 milioi inguruko zala. Hau da, izen laukostu inzala horko inbertsio hori, ez da orduen, horrek ustot, Eusko Jaurlaritza bera bai, deslegitima horien dela pizkat, diruen, milioien, kudaketa honan inguruen berbaiten azten nien, eurek izan zelako gainkostu horren errudun edo erantzule, ez da orduen, ekin duen berba hori, itzulera horretaz, jakite gureko enduke bai, eta mehatxuka holan, eta mehatxu holako eskutuko batzu esan biharrean, esan deixela behitu. ETS-ek, hau da, Eusko Jaurlaritzak Durangarrei eskatzen dutzien milioiko burue, hau da. Eta gero ikusi dugun, nundi datorren milioi horrek, ezta? Esan da, lurperatzien jala, eta lurperatzi Durangondako mesedegarri, argi, dudabarik Durangondako mesedegarri dala. Baina esan dingun baite, ETS-ek lurperatze hori erabili dauela bai, eta hauren zerbitzu hobetzeko trenbide bikoiztuen jauela, eta horrek ETS-en dako bai, bere zerbitzurako mesedegarri dala. Esan dingun baite, oso sarkituta dugu esan kotxera eta garaje horrek Durangotik kendu, eta beste gune, eta kotxera barri xau, eta eraginkorra batzuk gaitik aldatu dabela. Orduen, hau Durango hori mesain jotzula argi dau, baina hau ez da izen bakarrik ETS-ek honen inguruen, honen ariro, onurarik okien gozpasamela, seguramente igual esabenengo. Baina, eta harritzen hauen, eta arduratzen hauen milioi eta berbaiten gabiz honetan da, Durangoko EAJ-ak zelako diskurtzu edekon, Durangarren kontrako diskurtzu edekon, ez da? Durangar ororen kontrako diskurtzu edekon esanez, Eusko Jaurlaritzaren interesak babestuz, ez dut uste ibilikoanik eskatzen, eskatuko zonik Bilbori supersurro zu ordaintzeko, edo eta lehen esan duten, Sestao eta Getxo arteko tunela aurrek ordaintzeko. Ez dut uste, eta ez dut uste nik holan isimiko litzikenik, bez? Uste delako, azpiegiturak eta sistema orokorrak, dagokizon instituzioak ordaindu bidauzela eta bera finantzatu bidauzela. Orduen, harritzen dozte eta arduratzen hau, ikusti Durangoko udaleko korporazio barron badauzela batzuk, zinegotzi batzuk, AJ-ko zinegotzi bintzet, edo bere bosamaile bintzet bai, Durangarren interesen kontrako diskurtzuek azaleratzen, eta Durangarrak bilurtu guran kasi galdeketa honetan partea zertzera. Horrek, egizan Durangar moduen arduratu jena. Bena, esan beharra dekot, gu ez gabizela hemen defendatzen ez Jaurlaritzaren posizioa, eurek ez dago hemen, baina eurek defendatuko dute, defendatu beharrekoa. Gu gagoz hemen EAJ Durangoren moduan eta Durangarren interesak babesten. Eta ikusten duguna, eta zuek argitaratu dozuen informazioan, hor argi utzi behar da zein dan bidea, ez? Ezetzak nora eramaten gaituen eta baietzak nora eramaten gaituen.
Eta baietzak eramaten gaituena da hainbat aukeretara. Lehenengokoa, adostasuna egongo balitz, parte hartze prozesu horren ostean, hortik irtetzen den proiektuaren inguruan adostasuna egongo balitz, ETS-eren eta udalaren artean, eta ETS-ek argi utzi dau, apur bat adierazpenengatik baintzet, gutxi gora bera orain arte onartutakoa izen beharko litzatekela, edo antzerako zerbait, edo diferentzia handi barik baintzet. Orduan, aurrera joango litzatekela dana, baina beste aukerak zeintzuk dira. Beste aukerak dira, adostasunik ez baldin badago, bai? Epaitegiak esaten duena, ze dana epaitegietan dago, eta orduan, ETS-ek galdu egiten badau, ez baldin badauka, inolako eskubiderik ez ezer, orduan bai, aukera eukiko luke udalak, parte hartze prozesu horretan irtendako proiektua aurrera aramateko. Zelan, hori da ez dana esaten. Zelan izango litzateke, eta hori ETS-ek dana galduko baleuke. ETS-ek irabazi egingo baleuke, ez dut nahi jakin bez, eta ez da beldurra sartzea, da errealitatea. Ez dut nahi jakin bez, zer suposatu aldotan hori Durangoko udalari eta beraz Durangar guztiei. Baina ezke bestelan be, imaginatu deigun, ETS-ek esaten dauela, jarriko dugu lurzoru hori egingo dugu zuek nahi dozuena. Zer nahi dozu egin? Parke handi bat? Hori da nahi duguna? Hori da irtengo dana? Zelan egingo dugu? ETS-ek ipintzen dau lurzorua hori eta esaten dau. Espropiazioa egin beharko litzateke, espropiaziorako esaten dugu ezin direla kalkulatu. Legeak bereak esaten dau zein dan espropiaziorako kalkulua, eta hor aditu bat egon zan adibidez, aurreko legealdian etorri zana eta kalkulu horiek guztiak azaldu zituen eta zuek egon zineten hor, 250 milioi euro zan espropiazioa. Ez lurperatzea, ez teko zer ikusirik. Baina eman degun 250 milioi euro horiek eskatu beharrean ETS-ek esaten dauela. Nik saldu dezakedan, lurzoru hori saldu dezakedana eraikitzeko, udalari salduko diot prezio bardinean. Iritikatekoak saldu zuenez, 35 milioi euro gutxi gora bera. Hau da, Durangoko udalak urte osorako daukan aurrekontu berbera. Hori bakarrik lurzorua hartzeko, eta erosita bakarrik eraikitzeko lurzorua. Bestea, imaginatu ETS-ek oparitu egiten diola Durangori. Demagun, 60.000 metro karratu. Eta gero zer egiten dugu? Zelan egiten dugu parkea? Ze diruarekin? Nik ez dodana nahi da gure seme alabak etorkizunean ekitzea udal bat ez daukala, dirurik zer egingo dugu, danok ipiniko dugu gure poltsikotik, edo nola egingo dugu hori. Eta hori, badinot, lurzorua bereganatzeko udalak, parke hori eraikitzeko, ez dakizelan baina, eraikitzeko, horretarako bedirua behar da, eta ez deigun astu, eta gero mantenitzeko, 60.000 metro karratu. Eta horrek azalpen guztiak nik faltan bota ditut. Eta horregatik, insistitzen dut barriro ere, EAJ Durango eta EAJ orokorrean parte hartzearen alde dago, beti. Kontsultaren alde egonda ere, beti, baina gauzak ondo eginda, eta ez edo zelan. Eta lehen ez dodala euki aukera komentatzeko, esan dugu kaltegarritasunaren kontua. Nik ez dut zalantzan jarri sustengo juridikoa. Zalantzan jarri dodana da, kontsulta bat, bultzatzen baldin badugu, herritarrek erabaki ahal izateko, zelan izan daiteke gobernuak bere kabuz, kontsulta horreri itxaron barik, erabakitzea proiektu hau txarra dala eta gelditzea. Hori da ez dugu ulertzen, hori da kontsultan sinistea? Denpora laburre. Esan izen da joten aldetik, biharrezko dala informazioa elazti erreiterrei. Eta guztiz adoz, eta horretan ibili zen gara, bai AJ-ko Bosamai, PSQE, Herrien Eskubidea, ETS, incluso bai sartu dugu informazio moto honetan, eta horretarako tara dan informazio guzti horretan, baina ez da biher informazio boten da guzurra esan. EAJ-ak, astion bieldu dau, atzo edo, bieldu zaben etxietara, informazio bat zen zabela. ¿Sabías que EH Bildu y Herrien Eskubidea reconocen ahora que la única posibilidad de construir un gran parque en el espacio de ferrocarril pasaría por la expropiación de este terreno a Euskotren Bidesarea? Guzurre da hori. Guzurre da hori, badauzolako formulak, eta nik uste dut olako eszenatoki bat, olako informazio etxetara bieldu orduko,
EAJak ziurtatu biko leukela, ia hau egixe edo guzurretan. Bat dauz instrumento urbanistikoek, Sistema General de Espacios Libres modoko batzuk, aurre erun alko ziela, eta egin parke handi bat, inungo espropiazioetara heldu barik. Zer balditzatzen dau? Bai, hori baldintzen duko leke, Eusko Jaurlaritzak preste gotie Durangondako espazio hori izteko. Orden, baldintzatzen ja, EAJak Eusko Jaurlaritzan ez dauela gure Durangondako espazio hori espazio berde bat zetie. Arazo bakarra izango litzikena, egongo litzike honetako alternatiba bat, zu ez duen guzurra honetako alternatiba bat izango zan, EAJak Eusko Jaurlaritzan esatie, bale, Durango urte askoen ukina bihortze terrenuek, kotxera bebertan ukin joguz, eta horren arire, lurperatu dugu, eta zeuendako espazio hau, eta zeuek kudeatu, edo alkarrekin kudeatu. Alternatiba bat dau, ez danen behar da informazio batako guzurra esan. Espropiazioaren txostene honetan dago, ez dotataren inundik, hemendik. Joen gora aurrera jarraitzen dugu. Txosten horretan ipiten dau, EAJak, Eusko Jaurlaritzak gureko ez paleuke, baina EAJak Eusko Jaurlaritzan gure badau, aukera da, orduan, hau guzurre da. Azaldu dute, aukera badagoela oparitzeko lurzoru hori, baina normala danez, zatitxo bat baintzet, igual... 33 milion truk ez da oparitzen ezebez, Jarraituko dugu aurrera, eta, aipatu duzue epaitegiak, eta bar, eta, egia da, pediaren inguruan hainbat direla epaitegietan dauden atalak. Ez dakite nola eragingo diote proiektuari, esango dut, gogoratuko dut, norbaitek nahi badu hitz hartu, edo galderaren bate bota aukera dagoela, esku altzatu, eta joango naz mikrofonarekin, ez dakit argi bideren bat, nahi baduzue, edo galderaren bat, bota nahi baduzue. Bien bitartean, ia, konta iguzue, nola eragiten diote proiektu honi? Nik labur, galdera honi uste dut epaitegietara jo dutenek erantzun beharko luketela, baina gauza bat lehenago argi utzi nahiko nuke, foroetan entzun izan dut, epaitegietara jo dutenak izan direla behin eta berriro entzun dut, partikular bi, eta uste dut, gustatuko litzaidake zuek esatea nortzuk izan diren partikular bi horiek, bestelan nik azalduko dut gero. Edozein kasutan guk esan bezala gure bidea ez da epaitegietara jotea, gure bidea da elkarlana, negoziaketa, adostasuna, hori da gure bidea. Esiko naz. Lehenengo eta egin guztauko jatze esatie, azten hasiakula galdeketaren bigarren zatia. Proiektua gelditu, lehenengo zatia. Bigarren zatia, prozesu parte hartzeia bat, hasi. Hor egongo zan, eta ez dakit Durangon hainbat pertsona dauz, zenbat pertsona, hainbat aburu. Hortik urtengo dan proiektua ezberdin izango da, batzuk aukiko nahiago, gureko da bere ikinak ikie, beste batzuk ez, hor dago benetako mamia. Eta oin, epaitegitan dauzen rekurtzi buruz hitz egingot. Ez dugu izena izango, partikularra da, eta la ley de protección de datos hor da, así que nik ez dut esango izena. Partikularra dalako. Bi errekurtso dauz, bata hitzarmena bera eta bestea periarena. Erren eskubidetik, hitzarmena epaitegitara eraman genuen, irregulartasunak daudela ikusi genuelako. Hitzarmena erabat deuseza da. Eta zer esaten dago hitzarmen horrek? Dirua banatzen da erakundeetan. ETS, Eusko Jaurlaritza eta udalaren artean. ETS gutxi gora bera 4 milioi euro zor zizkion udalari, eta hitzarmen honetan, heldu ziren udalak honako hau erosten zizkion ETS-eri. 2,6 milioi tren erraiak erosteagatik, 1,4 milioi ETS-ek 600.000 euroren truke lizitatu zituen obrengatik, bikoiztu do kostoa, eta 140.000 euro baliozko zen eramateagatik, hau da, bigak eta abar. Hori, gutxi gora bera, 4 milioi euro. Gainera, lehen esan dut, 2012 urtean, Patxi Lopezen gobernuarekin EAJak esan eban, ez zituela 2,2 milioi ordainduko, hitzarmen bat PSek hitzarmen bat helarazi zion EAJari,
2,2 milioi ordaintzeko. Eta Durangoko EAJak esaeban, etzabela 2,2 milioi ordainduko. Hori 2012 urtean. Zer gertatu zen 2017 urtean 4 milioi parkatzeko. Gobernua aldatu zala, eta EAJ zala oin Eusko Jaurlaritzako gobernuan. Eta gero beste errekurtso bat da, operiarena. Eta hemen be, honako defendatzen dugu. Irregulartasunak dauz prozeduran, hori frogatuta da. Eta Durangoko interesak defendatzen ditugu. Hemen esaten da, Durangok ordaindu behar dabela, lurperatzearen kostu guztiak. Zornotzatik abadinora. Eta hemen be, 2012 urtean, Durangoko EAJak esaeban, eta irakurriko dut, Aitziber Irigorazek deian esandako basera, es curioso que solo pretende cobrar a Durango por esto cuando transcurra por más municipios. Aitziber Irigorazek deian 2012 urtean. Gainera perian ez da deklaratzen lurzoruaren aprobetxamendu osoa. Eta hori gitzi balitz, 2006ko etxebizitza legea bete beharko lukete. Eta hau zer dino, etxebizitza publikoa eraikitzeko, euneko 40 etxebizitza publikoak izan beharko dira, eta ez 120. Eta zenbakitan etxebizitzatan zenbat da, bauen proiektatu dauzen etxebizitza publikoa 110 etxebizitza publiko die, eta 2006ko etxebizitzari legeari helduta, justo bikoitza izango biritzake. 220 etxebizitza. Beraz, irregulartasungatik judializatu dugu. Bai, ni galderan sartu urduko, barrio lehengoran oie, informazio emoti berrezko da, herritarrak modu aske baten boskatzeko, ezta? Ariketa bat ipinikotzak, gero nire, perbain hostien, ariketa ipinikotzak EAJko bozera maiei, ia gaidan bera konpontzen hau. Barrio bieluteko aldizkari honetaren oie, zen ipiten dau, salpen bat emoten dau, y los procesos judiciales abiertos por EH Bildu. Jakine, pauko epaiketara EH Bilduko kide batekin zabela, eta jakine bai, birpartzelazio prozesu udalakin jauela eta txosten juridikon bidez, esatotze, eta jakinko leuken esaten, bigarren prozeso judizial bat zabaldu dauna EH Bilduk peri honen arire. Espasarak gai, onartzen ongo zara, zue biludeko konfliktu ez, aldizkari honetan, guzurre esaten zabiziela. Espasarak gai hori antuteko guzurre esaten ibiliko zara. Eta galderara joen da, azken hori prozeso judizial ningun izan danez, epaitegitako guztienek ez da bieragiko, ez da beragiten galdeketari. Ez da beragiten, bertan ebatziko dana izango dalako, ia, bere momentuen perixe ondo izan, ebatziko dalako, ia, pau horretan, ondo esan da moduen neskutzek, ia, pau horretan barne bildu berko litziken, ordureko ja martzan eguen, 2006ko lurzoruen lege hori, zein ekzaten zauen, euneko geia izan birren, euneko berrogei izan birko zeila babes ofizialeko etxe bizitzak, hau da, ia, esko jolaritzak, eiaben proiektu horretan, enbierreko bere hauren legez behartutako babes ofizialeko etxe bizitzako buruen erdixen jauen, hau da, herritarrei, ia, trampan jotzon eta bihar baino etxe bizitza publiko gitxiago intzabezan, eta azkenik, lehen saldute moduen, birpartzelazio proiektuen kontrako errebizinu eskatu dugune da, errebizatzeko, ia benetan ondo dauzen, eta ia benetan Durangoko interesak hor defendatuta dauzen, ez dauelako asaltzen, birpartzelazio proiektu horrek dauelako asaltzen, eta saldu biko leuke, zelan kobrauko zabezan Durangoko udalak Eusko Jaurlaritzan gandik, hau da, Eusko Jaurlaritzak 4,2 milioiko zor bat dukingo zaben, eta ez da zehazten zelan kobrau biko leuken hori. Hau da, limbo baten geratezan. Eta hori izan da, holan ikusi zelan dauzen prozesu judizialak, zatie galdeketak estekola zer ikusirik horrek. Galdeketan erabakiko dana da, ia Durangoko herritarrek bere historian, bere herriko historian egingo da proiektu urbanistiko handizenan inguruen, ze eretzi dekon. Ia, ados dauen, Durango erdixen, 554 etxe bizitza egiaz, 18 pisuko 5 torre etxiaz, kotxez eta sarataz erdiguni beteteaz, ia horregaz ados dauzen, edo ez.
Eta hori, erabaki hori, Durangarroko horren inguruen zer pentsan dugun, ez da inungo epaitegi batek edo inungo instituzio batek izango. Hori Durangarrok izango dugu. Eta horretarako jenda galdeketa. Mireia? Bai, prozesu judizialak jarri ziren martxan, bai pauren kontra eta baita hitzarmenaren kontra. Eta jarri ziren martxan, bi aurreko legealdian izandako zinegotzien partetik, EH Bilduren aldetik bat eta bestea herriaren eskubideanetik. Bat, oraindik dago zinegotzi moduan udal honetan, nik ez dut esango izenik, respetatu egingo dut hori, dozen kasutan be, prentza oharrak bidali ziren bere garaian, beraz publikoa da. Eta bai esango nuke be bai, hainbat bider aipatu da 2009an gelditzea, ez gelditzea, noski 2009an egin duen krisi ekonomikorik haundiena, orduan, oin esatea 2009an gelditu zala, noski gelditu zala, egoerak eskatzen zuelako. Bestalde batetik, esan dabe bai 2012an hitzarmena 2,2 milioi eurokoa zala eta gero 2014an 4 milioi eurokoa. Gaur egun egingo bagendun kalkuloa haundiagoa izango da kantitatea eta hori adituek esan da. Orduan, gonbidatzen zaituztet, berriz ere negoziatzera hitzarmen hori, ia benetan Durangarren alde etortzen dan eta asko postuko naiz, benetan, hori horrela baldin bada, ze gu gagoz hemen Durangarren interesak defendatzen. Eta Durangarren interesak defendatzen, barriro dinot, epaitegietara joan da, ez dugu ikusten. Ez duguna nahi da, beste ez dakit zenbat urte pasatzea, hor judizializatuta dagoelako dan, eta azkenean, lurzori hori, insistitzen dut, lurzoru zoragarri hori 60.000 metro karratukoa, hori nahi dugu guk irabazi lehenbailen, eta nahi dugu irabazi Durangarrek behar duten proiektuarekin. Eta esan da hemen, parte hartzea, ez da ados gagozala, parte hartzearen alde gagoz beti, gauzak ondo eginda. Eta parte hartzea esan dozue ondoren. Baina parte hartzea ondoren be, bakarrik emoten dozue aukera, horrela azaldu da, baiezkoa irtetzen baldin bada. Eta guk esaten dugu parte hartzea egin behar dala, joko zelaia zein dan lehenengo argitu egin behar dala, eta horrekin gero proiektu bideragarri bat eta Durangarrek behar duten proiektua aurrera ataratzea. Eta baiezkoa irtengo da seguru, horrela dagoelako galdera planteatuta eta gonbidatzen dau baietza irtetzera, hori ziur nau, eta gero egin beharko dana da lehenbailen martxan jarri parte hartze prozesu bat, baina benetan martxan jarri prozesu hori jakinda zein dan joko zelaia lehen esan bezala, eta jakinda zer eraman aldan aurrera. Ez duguna nahi da paralizia, bronka eta ezerrez egitea azkenean. Guk nahi duguna da lana, adostasuna eta aurrera egitea. Aritz eta gero Neskutz, eta bukatzen dugu txandau eta bigarrenera pasako gara. Ikusitek jotako bozeramaiek ez hostel erantzunik hauren aldizkari zen ipintzeko afirmazio honen nari ez daula jakin hori rebatitzen, suposatukot usurre esan da izen dela, ezta? Hemen hartu dana, herritarrek informetako biheldudan boletin honetan ipino zuena, usurre dela, ezta? EH Bilduko inok, ez dauzela, procesos judiciales, hau da, bat baino gehiago, ez dizela martzen ipini EH Bildun zenien. Onartzen dozu, ez suposatzen dut, edo galdera eskiba uinozu, ezta? Bizkatekin inozu, suposatzen dut, ez teko zulo horren erantzunik, edo onartzen zabizela, zue bilduteko boletin honetan guzurrak zan zabizela. Ja, horri alde bardinen, bi guzur dauz, gai honen ingurukoek. Eta esan duzu, 2009an geratu zala besti, ezta? Eradukizala sortzi pixuko eraikin hori, bulegoekin izabena, ETS-eko egoitza zentralokin izaben hori, geratu zala krisi bat egon zalako. Ezen duzu, behatzen krisi bat egon zala. Gaizara urtako gaur kalera, jueteko hor aurrien dauen adibez, azoken aukerara, edesateko bertako dendarizei, oi momentu honetan, pandemia mundial baten erdizien gauzenien, ez gauzela krisisen? Ustozu, gaizara jueteko horra esateko jendeai, lasai, ez gauz krisisen, orduen ez da momentue, proiektu hori berri guzteko. Momentu honetan gaizara esateko ez dagoela krisirik? Ez duzu uste momentu dela egokixena, kasi perfektue, proiektu hori berraztertzeko, eta goitxi berako begirada baten moteko, benetan gaiz gara hori izateko? Barkatu, suposatzen dut ez da zula entzun, baina esan dut aspaldian esan genuela guk
18 altuerako eraikin horiek ez datozela bat gaur egungo beharrekin. Baina- Eta jarraitzen dut bardina esaten. Instrumentu aldatu ezin, Mesedez, guazen pizka txandak errespetatzen. instrumentu Aritz, aldatu ezin, eskutz, 554 eta gero nahi etxe bizitza baduzu, ongo diez Mireia. bai, ala bai. Bai, gauza bat, eta harin nengot. Prozesua judizializatuta dau. Bai. Irregulartasunak dauzelako. Osa, zer dinozu, irregulartasunak horrek egon arren aurrera egin beharko dugule? Osa, irregulartasunak badauz, epaitegietara eraman dugu. Eta horrek ez da balio lan bakarrik bulego itxietan eki, hau zuretzako, hau niretzako lan partekatu, dana tapa-tapa enja geratzen da, eta listo. Hori da zuen egiteko era. Epaitegietan Eta dagoena... barkatu, eta esan dozu, ez tekola zentzurik 18 altuerako dorreak ikia. Luzuzkoak bai? Bueno, nik ez dut horrelakorik esan lehenengoz eta behin, eta epaitegietan dagoena, epaitegietan konponduko da. Baina nik esaten dodana da, Durangoarren nahia, Durangarren beharrak ez direla konponduko epaitegietan. Hori bai nahuela ziur. Eta azkenean ez dana gelditu argi da, zelan egingo dan, baiezkoa irten eskero, ia zelan egingo diren urrengoko pausuak. Proiektu hori esan dozuena aurrera eramateko. Durangarren behar izanak seguru ustela asetuko, Eusko Jaurlaritza on eskero mehatxu konstante baten zaten hau mogidu eskero, sozer mogidu eskero, milioiek eta milioiek egingo duzu horretan. Seguru, ez dela Durangarren behar izanak asetuko modu horretan. Bueno, aurrera jarraituko dugu, norbaiteke nahi badauen galderaren bat edo, esan dezala, ez? Galdeketaren galderak dio proiektu bideragarria izan behar dela. Zer da zuentzako proiektu bideragarri bat? Daukazue 10 minutu, zeuen artien banatu, eta bakotzak bere proiektua azaldu da izala. Zer dan bideragarria? Zer ulertzen duzu hortaz? Galdera, ona. Nik egia esan uste nuen foroetan argi geldituko zala, zer dan proiektu bideragarria, baina egia esan, oraindik erantzun gabe dagoen galdera bada, ez? Edozein kasutan be, guretzat proiektu bideragarria da, Durangarren nahia entzun ondoren, implikatuta dagozan aldeen adostasunarekin eta Durangarren etorkizuna baldintzatu barik aurrera eraman daitekeena. Hori da proiektu bideragarria. Ze proiektu bideragarria ez dodana ikusten da proiektu bat ez dana aurrera eramango. Ez dagoela adostasunik edo dana dalakoan. Orduan bideragarria, esan bezala, Durangarren nahia eta beharrak entzun, adostasuna lortu dezakeena eta aurrera eraman daitekeena Durangarren etorkizuna baldintzatu barik. Bitu, ados gauz. Horregaz ados gauz. Baina kontutan eduki behar duguz, legalki bideragarria izan behar da, eta oin ez da. Sozialki bideragarria izan behar da, eta oin ez da. Ingurumenaren aldetik bideragarria izan behar da, eta oin ez da. Ekonomikoki be bai, bideragarria izan behar da, eta egungo proiektua proposatzen duenaren kontrakoa da, 18,3ko luzuzko bosdorre daikena izatea, zementua handitzea da Durangon, Durangoko erdigonetik trafikoa handitzea da, eta gainera ikusi daigun, zer beharra deko guzen Durangon etxe bizitzarako. Benetan behar duguz luzuzko etxe bizitzak Durangon, edo etxe publikoak, edo alkiler sozialak, edo hori onino aztertzeke dago. Eta proiektu honen ondorioa Durango dituen zerbitzu publikoen arazoak larriagotuko lituzke. Eta zergatik, dorreak egin eskero, eta danak saldu eskero, edo rentan jarri eskero, edo danak bete eskero, berbaiten ari gara 2.500 pertsona gehiago inguru, eta 1.200 kotxe inguru Durangoko erdigunean. Beraz, hori birplantatu beharko genuke, eta zeintzuk direzan Durangoko bete beharrak, benetako beharrak, belaunaldi guztietarako, danontzako, emakumentzako, elbarrientzako, danontzako zelako beharrak duen. Horretako da importantea prozesu parte hartze bat, perspektiba guztia kontutan hartu ditzagun.
Bai, proiektue bideragarri zileke hainbat, hori, esan da moduen eskutzak hainbat aldagai kontuten hartu eskero, ezta? Dala urbanistikue, dala soziala, dala ekonomikue, txarrana da, eta tamalez, eta AJ-ko esan baiek esan dauen diskurtzun bai, agartzen zen, baldintzatute ongo zala, proiektu bideragarri hori beti be, hori, Damoklesen espata hori buruari indekule beti be, eta Damoklesen espata horren ganin pilen dau, Eusko Jaurlaritza, ez dakizen bat milioi pilen dau. Orduen, hori ez da, sozialki inoz dezengo bideragarri zeolako proiektu bat, gentiek mehatxu hori ukiten badau kontinuamente ganien. Mehatxu horrekin, esatotzune, Durango betiko endeudoko da, beti zorro batzu gengo dau, inoz pauko zingo dauzenak. Esan eskero, ba, klaro, jendiek bilura ukingo dau. Baina, egiz gauzi da, gaur egun eta gaur eguneko pasuek hain txarto emondizelako baite, kolokan dau, ia ETS-ek, ia Eusko Jaurlaritzak, lortu alko izan, ia berak eskubide urbanistiko horrek lortu da bezan, edo ez, kolokan dau, eta simpleki, emondizen pasuek txarto emondizelako. Eta horregatik, eta exactamente horregatik dauz epaite izan, eta horregatik epaite izan bai, arrazoi emoten dabi, zaten, enana txarto egin zala. Orduen, guztionetan, ikusi bida, bideragarri zer dan zentu hortan, eta ezin jogu planteau eztabaida bat. Lasaixe, beti mehatxu hori ukitema boruen. Orduen, diskurso hau bideragarri zena, uztartzen dau, uztartzen dau milioi horrekin eta guzti horrekin. Eina kudaketa oso eskaz bat eina guzti honetan, eta ustot garaixe dela, eta krisi baten erditzen gauz, EAJ-ko esan maiek kontrako esan arren, krisi baten erditzen gauz, herrixek eta urbanismo beste modu baten ulertzeko garaixetan gauz, orduen, emondegun pausu horrei. Ez daigun pentsau, Aznarrek bere momentu eraineko onartutako legiek, emoten zabizan eskubideetan ez daigun pentsau, eta pentsau dugun 2021 korrealiade honetan, pandemiaten erdixen, naturaren zuntziketak ekarri dauen pandemia baten erdixen gauzela, ez gara gai, eta EAJ ez da gai momentu horretan benetan, olako krisi gora brutal baten, ez da gai bez bere momentuen eineko kalkulo urbanistiko eta milioiek bertan bera izteko desateko. Bueno, igual bada, momentue, igual urbanistikoki bai, pixkate azeleradoretik hanki altzau eta Durangarrek eraki deixien, momentu honetan besta, bideragarri sozialki bideragarri izango den proiektu bat. Eta argi dau, ez dela bideragarri sozialki gaur eguneko proiektu bat. Ze gaur bertan jaso du WhatsAppien, kartel bat, ez da, espontaneoki, Sasikoako eta Malenako auzotar batzuk edo ipini da biena portaletan. Esan dago que Sasikoa Malena decimos, no más casas, no a las torres, no más tráfico y ruidos. El 14 de marzo, referéndum para parar las torres. Durante todo el día en el multiusos votamos sí. Argi dau, gaur eguneko proiektu ez dela sozialki bideragarria. Aber, lau kontu. Luxuzko etxe bizitzak aipatu dira hainbat bider, eta ez dakit nondik irten dan luxuzko etxe bizitzak direnik. Guk baintzet ez dugu horrelakorik defendatu inoiz, eta ez dugu defendatzen orain ere etxe bizitzak jarri dira hor, baina luxuzkoak ez dakit nondik atara dozu zen. Beste alde batetik, haritz mehatxuak, beldurra, ez dut nahi sartu, baina bideoren bat ikusi dut hortik eta mehatxua eta beldurra bideo horrek ematen du. Neiko mehatxugarria zan bidalitako mezua, orduan, ez naz horretan sartuko. Bai, esango dodana da, komentatzen dozu... Argitzerik bai hori, mesedez? Parkatu? Bai, gero erakutziko dut, bai. Inolako arazo bari gainera. Edifikabilitatea geiztearena tal, zigu horren kontra ez gauz. Guk ez dugu esaten edifikabilitate guztia mantendu behar danik, ez da askoz gehiagorik ere. Guk esaten duguna da, adostasun batetara heldu ahal dan proiektu bat atara beharko duguna, Durangarren beharrak eta nahiak asebetetzen dituena, baina adostasun bat lortu dezakeena. Eta nire galdera da, parkea bideragarria da, eta oraindik ez didazue erantzun. Parke hori bideragarria da, zelan egingo da? Bai, bideragarria da. Segundu bat, zelan egingo da parke hori?
ze koste suposatzen dotzan Durangoko udalari, eta zelan ordainduko dan, eta zelan egingo dan gero mantenua, horren mantenua. Hori dana, uste dut, azaldu egin beharko litzatekela. Nintzen, labur erantzuteko bada bideragarria, Eusko Jaurlaritzak nahi izen eskero espazio hori Durangok debalde jasoalko leuke eta bertan berdegune atein, eta bihurtzen hau, entzutie, berdegune bat ipini edoz ipini, izetie, abersema kostauko daben horrek, mantentzie, benetan EAJ-an diskurso da, ipini dugun dana porlanez, garbitzeko horrezau izango dela, eta benetan, igual beste, nunbaitxetik edera dirue, hor berdeguna dukiteko, nustot, inungo zalantza barik, diru hori etara bidala. Baina ezin baldintzatu, eta holan, esaten, izango esan moduen, hori ez dakizen bat milioi urtien paubiko litzik ezela, berdeguna mantentziaren, orduen hobeto, kendu iguzen berdegune danak, kendu iguzen suatzola junga jesan botei egun dana porlana, ipini egun dana olako porlan garbi bataz, eta esko bataz errazez garra jugana, eta holan ekonomikoki merkia hau izango da, eta bideragarra izango da. Ez dut ulertzen zelan, diskurso hori, berdeguna dukite karu edala, claro, baina karu eda ekonomikoki, baina osasun aldetik eta sozialki pagau izin da. Bai, baina pagau egin beharko dugu. Neskutze. Osa, debatea ez da dorreak edo parkea. Debate da, proiektua bai, proiektua ez. Proiektua bai, esaten badugu, prozesu parte hartzaile bat egingo da. Hori da debatea. Zuk gureko, nik igual gureko parke bat. Beste batek gureko da atrakzioa parke bat. Beste batek gureko da ospitale bat. Hori dana kontzentzuan jarri bida. Eta horretarako bida informe juridikoak, txosten ekonomikoak, eta dana legalkiz ipinita. Baina debatea edo eztabaida ez da dorreak ala parkeak, zuek esaten dozuen moduan. Hori ez da. Da, proiektua bai ala proiektua baiz. Proiektua ez, proiektua bai, esaten badozu, dorreak gora doiez. Eta proiektua ez, esaten badozu, prozesu parte hartzaile bat zabaldu biko da. Hori da eztabaida benetazkoa. Nahi dozu prozesu parte hartzaile bat, txosten juridikoa, txosten ekonomikoa, txosten soziala aukiko da bena? Bai, ala ez. Ez da dorreak ala parkea. Horretan guztiz ados. Gauza da, ia gero baietzko horretan zeintzuk izango diren baldintzak. Eta hori da guk eskatzen duguna. Joko zelaia benetan zehaztea eta argitzea. Eta hori argi egon beharko litzateke, ja, ez orain hasi pentsatzen aber zerze hemen nolabait itxaropen faltzu batzuk sortzen ari dira. Eta gero ikusi beharko da benetan horrek danak zer suposatzen dauen. Ondo gongitzeke, galdeketa honetara heldu izena, ETS-en parte hartu dau, eta informazio mondanien bere karpenak enjauz, talan jaso diez, baina ondo gongitzeke bai, hortik aratu bai, ETS-ek paso komun izena. Baina guzen pasaudan, erabaki zanien, 2019ko azaruen onartu zanien galderie, Durangoko udalak kontaktu nipin izan ETS-ekin. Nipin izan, eskoten bidezarekin kontaktu nipin izan. Momentu horretan, EAJ-ko kide bat egon zanien bere zuzendari. Badakizu zein izan erantzune? Galdeketa inoztien, engo berba. EAJ-ak, emondako erantzun izen zen, galdeketa ein ostien, engo dugu berba. Orduen, EAJ-ak hori izan badozku, ezin osku izan oin EAJ-ak, eltzie galdeketara, eskotren bidezarekin informazio danaz, edo bata, edo bestie. Ez da balizio esatie albatetik ikusiko gara gure unien, eta bestien jazta bierreakon behala. Gu gaitik izan bazan, egongo ziren, oin arte helduko gintzeke, 1000 bilerakin, helduko gintzeke lanak eta aldiketak egin aurratute, baina tamalez ez da izen. Eta txarrena da, ETS-eko zuzendaritza aldatu behar izan dela, eta EAJ-ko zuzendaritza aldatu kanpora joan behar izan dela, Durangoko udalak ETS-ekin batu alixeteko. EAJ martzaudanien ETS-etik lortu izan dugu lehenengoko bilere ikie Durangoko udalak galdeketan arire ETS-ekin. Orduen, ez da balitxo, esati lanak eineko inbizela, zuek lanak eiteko eskapetan ibizainien. Bueno, maitzen dugu tarte honekin jarraituko dugu, badaude galdera gehiago, eta orain bai erantzungo duzue. Alderdi bakoitzaren proiektu ideala zein da, hemen parkea, ez dakiz zer, bueno, konta iguzue zein dan zeuen ideia.
Bueno, uste dut eztabaidan zehar hainbatetan esan dudala, ez? Gure proiektu ideala da Durangarrek behar dutena, hori oso argi daukagu. Orduan, Durangarrei entzun nahi deutziagu, benetan jakiteko zer dan behar dutena, zer dan nahi dutena, eta entzun ondoren jakinda zein dan joko zelaia noski, lan egin, baldintza guztiak kontutan izan da, egoera kontutan izan da, baina defendatuz proiektua aurrera ataratzeko negoziaketaren bidez, adostasunaren bidez, eta lehenbailen espazio guzti hori irabaztea. Eta ez bakarrik espazio guzti hori, ze hitzarmena hainbat bider irten da, gora eta bera, eta hitzarmena judizializatuta dagoelako oraindik ez dugu lortu ez da ere trenbidea barriro gure ganatzea. Eta trenbidea gure ustez oso garrantzitsua da, ibilbide hori bide berdea lehenbailen egiteko, eta hori dana, azkenean luzatzen ari da, epaitegietan dagoelako, eta guk nahi duguna, lehen esan bezala da, jakin benetan zer behar duen Durangok, eta defendatu egingo dugu, adostasuna lortzeko eta aurrera ataratzeko proiektu hori. Proiektu idealien sarturroko hiru gauza. Durangarrei entzun, esan da, bai, eta exactamente horregatik egin du galdeketa. EAJak esan da Durangarrei entzun, baina galdeketan abstentzioa, ezta? Orduen, kontrajarriak. Joku zelaia zehaztu bidala. Bai, klaro. Holan joan zan Durango dala ETS-ekin berroatera, eta EAJak ETS-etik erantzun izan galdeketan ostien ingo berroa. Eta trenbide rekupera bidala, guztiz adoz trenbide rekupera bidala, eta horretan gabiz, lanien gabiz horretan. Galdera bat, geroko EAJak erantzuteko bere txandan. Bakiut nos lurperatu zen, ez da, trenbidie, 2012 amaieran, ja martxan hasi zen trena lurraspixen, ez da. 2019 arte martxan egonda, gobernun egonda EAJ Durangon, 7 urte. Lehengoko tramite judiziala nos hasi zen, 2018an. Hau da, 6 urte ukin jauz EAJ gobernun egonda nien, Durangon, eta Eusko Jaurlaritzan, trenbide horrek zabaltzeko, eta irtenbide moteko horrei, eta horreiteko, herritxarrek pentzen da biena, izin dela bide horri bat, izin dango dela, ez dakiz zer. 6 urte egonda EAJ, bai gobernu baten zein bestien, eta ez da izen gai. Oin, gobernu aldatu da, 2 urte bezdaruguz, eta ja, berandu gabiz, gauzak astiro oiken, eta horan gabiz. Orduen, zuek espaizaien gai, zuen burua zeu aklaretako, besti hori bintzat demo margena. Eta zabaldu izin dizen, txarrena da, zabaldu izin dizen, atal bakarrak izin dizela, erreitxarrak egin zelako, eta erreitxarrak presiona belako, erreitxarrak trenbide bota, eta paso oina belako. Zabaldu izinak, eta hau da kasu, eta oin, zelako eje politxedeko hemen Montevideon eta Uribarri honetan, hori erreitxarrak zabaldu zabien. Proiektu idealei daukixola, ni ustot horretan, da oin, EAJakin adoz, Durangoko erreitxarrak bier da biena. Bier da biena, bestelako instituzioen mehatzu barik. Eta nik uste dut, hau, kasi, postura hau mantendu dela bai, galdeketan ari. Ez da nik komisio den hau, ETS-ek zein Eusko Jaurlaritzak, baietza urten eskero eta proiektu bat urten eskero herritarren parte hartzetik, beste jarreatukin gaudela pentsa gurot. Ulertzen dut instituzio publikoa dela, eta bere funtzioe eta bere bete bierra dela herritarren ongizati bermatzie, eta lekuko behar izenak erantzuti. Orduen, EH Bildurentzako proiektu dela, herritarra gura da biena, eta aliketa modu jasangarri zenien eta planteauko dan proiektu bat. Bai, hitzarmenari lehenengo hitzarmena gora eta bera ari gabizela, eta kaltagarria dela, eta eske barriro irakurrok, eske deiako 2012-garreneko notizia honetan, esteko, Aitziberri Digorazak bera barriro esa eban, Arriolari buruz. Arriola sailburua zenean 2009an, eta hoin da, ETS-eko zuzendaria. Aitziberri Digoraz, Durangoko alkatesa Oiak. No nos cita y quiere que firmemos un convenio claramente perjudicial para los intereses de los durangarras. Aitziberri Digoraz, 2012 urtean. Eta oin gure proiektu idealari buruz, ados nau EH Bildu eta EAJ plantetauka. Horregatik bozkatuko dugu baietz prozesu parte hartzaile bat gure dugulako martxan jartzea, eta
Eta gurako geunke animatzea belaunaldi guztietako pertsonei, azkenien bakotza bere perspektiba deko, eta bere bete beharrak, eta holan benetan egingo dugu proiektu bat oraingo Durangorako, baina bebai etorkizuneko Durangorako edo etorkizuneko beharrak asetzeko. Baina bai, gehiengo pertsona baiezkoa botatzeko eta prozesu parte hartzaile bat egiteko, naiz eta legalki loteslea ez den galdeketa bat, gobernu talde honetarako politikoki eta etikoki eta moralki loteslea izango da. Eta lehen esan duan moduan, eskubideak ez dira lortu baten batek emon zelako. Baizik eta mobilizazioa esker lortu dira. Eta galdeketa hau, mobilizazio itzela izen bida, indarra aukitzeko, Eusko Jaurlaritzako mehatxuei aurre egiteko. Zuzegun nahi duzu esan. Bai, bi kontutze bakarrik. Lehenengoz eta bain hitzarmenaren kontua, uste dut lehen nahiko argi utzi dodala, baina gauza, insistitzen dut, izan zen, hasiera batean oso akordio ona lortu zala Durangorentzat eta Durangarrentzat, gero errebisatu beharra egon zan eta gora jo zuen kantitate horrek, eta gaur egun, insistitzen dut, errebisatuko balitz gorago joango litzateke, eta bueno, hori hor jarri dozu emai gainean, eta segurazki horrela irtengo da. Eta beste alde batetik, gustatzen jaku beti atzera begira egotea, atzean zer egin zan, zer ezan egin, bueno, orain zuek zagoze gobernuan, parkatitzi egiten harinaz, zuek zagoze orain gobernuan, eta galdera da ia zuek zer egingo dozuen, eta ia zuek zelan egingo dozuen, ze oraindik pena moten dozta, hemendik azkenean joango nazela, jakin barik zelan ordainduko dan parke hori, eta zelan atarako dan aurrera. Eskutzu. Bai, zelan, prozesu parte hartzaile batekin. Hau izan da, herritarren iniziatiba. 4.000 sinadura batu ziremo, 4.000 baino gehiago zeudalak ez dakizen bat sinadura galdu ebasan. Baina 4.000 sinadura batu ziren, Durangoko herritarrek eskatzen, zue proiektu hau gelditu nahi dugu, eta prozesu parte hartzaile bat hasi. Eta hori legeetan agertzen da. Urbanizazio legeetan agertzen da kontsulta partizipatiboak egingo diesela edo egiteko aukera dekogu zela. Legean eskuta, zuek ez basabizio berbeken gobernantza kooperatiba, buena gobernantza, gardentasuna, eta esakizer, eske hau tresna hori da, legearen tresna da. Zelan parkien, Durangoko herritarrek hori adosten badabi, eta hori ikusten badala espazio horretarako proiektu ikonena, zelan parkie, eskatu EAJ-ari, bai, EAJ-ari, Eusko Jaurlaritzako EAJ-ari eskatu, Eusko Jaurlaritzari eskatu, eremu hori proiektu urbanistiko espekulatzaile batetik pasetetik, izatera sistema general bat, espazioz libres, eta borondatez, EAJ-ak, Eusko Jaurlaritzan, borondati badeko, inungo arazoarik inelekin proiektu bada. Eta, bueno, igual EAJ-ak ikusten dago beto, dana karu izango lako, igual berdegune karu danez, igual porlanda botati. Baina parke hori, gura dut, parke batein, olako pulmon berde edo biriki berde bat, olako esan da, doña zentral parre bat edo, eitxe bertan izango litzeke idea oso on bat, eta hori, Eusko Jaurlaritzak gure badau, egingo litzeke. Presto egingo litzeke, herritarrek hori eskatu ezkero, presto egingo litzeke Durangoko EAJ, esateko Eusko Jaurlaritzari, hau da, hango EAJ eta hango PSeri eskatzeko irmoki, esateko herritarrek eskatu dabie parke handi bat. Eusko Jaurlaritza mesedez, egin parke bat. Presto egingo litzeke horitzeko Durangoko EAJ? Eskatzeko, noski baiet. Esan barik kontinuamente horrek milioiek kostako dauz. Borondate bat badau. Eusko Jaurlaritzan ez da inungo arazorik, parke bat egiteko hor. Orduen, hori zurtabuzkero prozesu partatzaietik EAJ eukingo leuke postura argi bat, esaten, Eusko Jaurlaritza esaten, bai ala bai egon bida parke bat hor, prest dau, horretara komprometitzen da hemen EAJ-ko bozera maile? EAJ-ko bozera maile komprometitzen dana da parte hartze prozesu on baten ondoren irtetzen dan proiektua defendatzera argi daukagu. Baina, esan beharra dago,
Ez, mehatzurik ez, Aritz. Esan beharra dago, azkenean gauzak ez direla egiten bakarrik borondatez, ez dakit Jainkoaren borondatez edo noren borondatez izan behar dan, baizik eta gero gauzak, proiektuak kostu bat daukate. Eta kostu hori ikusi beharko da, zein dan eta ia zelan irtetzen dan gero Durangarrentzat ere. Eta gero, parkea aipatzen da, eta nik parkea argi utzi nahi dut, gaur egun indarrean dagoen proiektuan ere, argi usteko, 28.000 metro karratuko parkea dago. Hau da, danok ezagutzen dugu Durango, ambulatorioa, polikiroldegia, errutbiko zelaia, futbol zelaia, tenisko pistak, padeleko pistak, skateparka eta txintzaunak, hori dana, hori parke guztia, dago momentu honetan proiektua. Eta guk parkea ere defendatzen dugu, baina insistitzen dut. Guk nahi duguna da entzun, jakin Durangarrek zer behar duten, eta ikusita aukerak zeintzuk diren adostasun batetara heltzeko, orduan aurrera egin, negoziatuta, lan eginda, adostasun batetara heldu, eta aurrera egin eta lortu proiektu hori aurrera ataratzea, eta irabaztea espazio guzti hori Durangarrentzat, hori da nahi duguna. Izan duzu parke handi bat egongo da bertan. Eskerrak proiektu berdinek, planteatu zen 5 horriek, parke horren iparraldin dauzen. Bestela, hegoaldean honez gero, betiko ongolitzik, parke hori betiko ongolitzik keixpetan da, ezta? Egongo da parke bat, baina zeren konture, ezta? 554 etxe bizitza etxien konture, erdigunien 1000 kotze sartzien konture, horrek egongo leuken Durangon badau etxe bizitza utz kantieda handi bat, 1000-etik gora etxe bizitza utz dauz, baldoz beste gune batzu bai garatzen da bizenak, Durangok ez da bier. 554 etxe bizitza Durangoko erdigunien. Ez da bier. Bidauna da, bileki berde bat. Eta ez duzu erantzun galdera. Beti sartuzu, baina hori kostue. Kostu horretan baitan zer sartzen da? Urbanizazio kostue, horrek parke baten urbanizazio kostue, oine bi urte aurkeztu zen, proiektu baino askoz merkiago da. Berdegunea da, eta lurre botalike, berdegun ipini, arbola batzuk landatu, eta inori. Merkiago da hori. Planteau zen urbanizazio proiektu baino, satixen merkiago da orduen. Hori da kostu bakarra, baina horretako kostu bakarra hori da, ala baina horren baitan dauz Eusko Jaurlaritzari pago biharreko 30 milioi horrek dauz barruen. Eskutsu. Eta, ekonomiari buruz berbaiterakoan, demagoan egiten dugu zen, 500 epiku etxe bizitza. Eusko Jaurlaritzak prest dau Durangon dirua jartzeko zerbitzu publikoetarako, garraio publikoetarako, osasunerako, hezkuntzarako. Ze hori 1500 pertsona gehiago supostuko luke Durangon. Eta oin badakigu zela dauzen murrizketak eta osasunan, ez teko gu pediatria Durangon, 24 pediatria. Arreta zerbitzua be, kejetan ari die. Urbilen dekogun ospitala galdaka da. Garraio publikoa Bilborako oso ondo da, baina Donostiarako, Gasteizerako edo beste herri batzuetarako behitu zelan dekogun. Hori ekonomiari buruzko bai da. Hori Eusko Jaurlaritzak ordainduko aben, zerbitzu publiko gehiago ipiniko luke Durangon? Ez da pentsetan, Segurutik zerbitzu publiko gehiago jarri ahal izango ditu, Durangon parke handi bat sortuta, eta gero hortik, ez dakit, nondik atarako duen dirua Jaurlaritzak Euskaldun guztientzako eta noski Durangar guztientzako gure zerbitzu publikoak bermatzeko. Egia esan, uste dut zure galdera benetan erretorikoa. 1500 pertsona gehiago zerbitzu sozial berdinetara bideratu baino, berdegune bat, eta horrek dakarren osasune ipitxe, horrek konpensauko leuke bere ina handi baten. Eta oin, harritzen hau, ez dakit, arduratzen hau diskurso honek. Ez da, Durango izan bidala kaja registradora eta diru izateko makini izan bidala Eusko Jaurlaritzan dago, eta hori espada egiten Eusko Jaurlaritzan jarrera zei izan bidala Durangiko. Esen duen gure torriek, oin ez tozukingo, oin kenduko tzugu, eukesun pediatria burre kendu ingo tzugu. Ez que esen gure torriek. Hori, diskurso hori, benetan, arduratzeko da, diskurso hori, edo torre egiten diez, edo pasako gara zerbitzu publikoek, bai zelan pauko di zerbitzu publikoek Durangon, ez badau torrerik. Zuek atara dozue eztabaida hori, edozein kasutan be,
guk ez gabiz hemen esaten zelan ordaindu behar diren zerbitzu publikoak, ez da askoz gehiagori bez, baina diskurtso demagogikoetan sartzea, ez dugu ikusten egia esan. Guk azkenean, ona etorri gara, defendatzen lurzoru hori nahi dugula berreskuratu lehenbailen, eta berreskuratzeko lehenbailen proiektu bideragarri batekin eta Durangarrek behar duten proiektuarekin uste dugu hau ez dala bidea. Diskutz, ez da? Itzartuzu, eskatu Eskatu dago. Esan da, eremu hori ez du berreskuratu behar, eremu hori publikue da. Gaur egun publikue da. ETS kudeatzen dau, ETS-ko langile moduen, jakin gozu ETS enpresa izendako langile moduen, jakin gozu ETS enpresa publiko dela, eta Eusko Jaurlaritzan menpe dagoela, eta ETS-ek bera biluteko gutunin esan dezagoen Eusko Jaurlaritzana. Ez dugu berreskuratu behar eremu hori publikue da. Gustatuko litzaidake pena ez deko dala hemen argazkia, baina errekuperatzea zer izan dan eremu hori. Eremu hori egonda beteta trenbide ez, trenez, kotxerekin, berreskuratu klaro baietz, berreskuratu nahi dugu disfrutatzeko Durangarrek, pasiatzeko, edo gauza asko egiteko, eta orain arte ezin izan dugu disfrutatu, eta orain ere ezin dugu disfrutatu, eta jarraitzen baldin badugu bide honetatik, judizializazioaren bidetik, eta paraliziaren bidetik, eta konfrontazioaren bidetik, pasatuko dira beste hainbat eta hainbat urte, eta ez dugu lortuko. Eta uste dut benetan, eta penagarria iruditzen zait azkenean, saiatzean olabait gure Durangarren arteko konfrontazioa bilatzea. Ze azkenean guk ez duguna nahi, eta gainera horregatik bebai jartzen zan gainera, derrigorrez edo bai edo ez. Ez dugu ulertzen oso ondo zergatik izan behar da horrela. Hemen azkenean uste dut bilatu dela nolabait gure arteko konfrontazioa, eta pena handia da, uste dut dala benetan lurzoru horrek merezi dauela pena 60.000 metro karratu, benetan irabazi alditugunak, disfrutatu alditugunak, parke handi batekin, bai, baina agian parke handi horretaz gain, agian egon behar da, eraikin bat, Jaurlaritzarena, ez? Pilo bat gustatuko litzaiguke, zerbitzu publiko hobe batzuk, ez dago, hori proiektuan oraindik hor dago, aukera hor dago, bultzatu deigun, zergatik ez proiektu estrategiko bat lurzoru horrentzako, zergatik ez guri gustatuko litzaiguke. Kostuk iongo diez, eta esango eskue hori buelta domi dala. Hitz egiten ari naz mesedez. Eta horrek ez dago esan nahi, ezin direla proiektuak aurrera atara, benetan ondo zehaztu zentzuk diren aukerak, eta proiektu hori gero aurrera atara. Eta ez, nolabait esatea hor Jaurlaritzak egingo digula parke handi bat guk disfrutatzeko eta punto pelota. Horrek gauza guztiak benetan seriotasunez egin behar dira, eta benetan gobernu baten, udal gobernu baten egonda, erantzukizun handiagaz egin behar dira gauzak, eta jakin behar da benetan erabaki bakoitzak zer suposatzen duen. Eta hori jakin behar dute baita ere Durangar guztiek. Erabakiak hartuko direnak zer suposatzen duen, eta hori ez da gaur ere argi gelditu. Eta niri horrek keskatzen hau, nolabait, udal gobernu batek botatzea diskurtso bat, Jaurlaritzak egingo digu parke handi bat danok disfrutatzeko, eta berak ordainduko daudana, eta guk bakarrik disfrutatu. Hombre, hori elkarlana nik ondo ulertzen dut. Lehen irakurri dut, gaur argitaratu dala, zuen apustua dala, nolabait, kogestioa, ez? Kudeak eta elkarlanaren bidez, Jaurlaritzarekin eta udalaren bitart. Ni horrekin guztiz ados nago, baina zelan egingo da kudeak eta partekatu hori. Hau da, guk erabakitzen dugu zer nahi dugun, ondo? Gero, Jaurlaritzak egiten digu guk nahi duguna bere lurzoruan, ederto, zezuk esan duzu lurzorua Jaurlaritzarena dela, ez? Egiten digu guk nahi duguna, parkea guk diseinatzen dugu, oso polita guk nahi duguna, berak ordaintzen dauz, ez dakitzen bate €1.000.000, 60.000 metro karratu dira, 60.000 metro karratuan, ezke bakarrik landareak ipintzen be, ez pentsatu dela, 60.000 metro karratu dira, kontutan eukidigun, eta gero mantendu egin behar da. Denporaz kanpo gauz. Sentitzen datu. Erderazko txanda deko zure datorren martitzen ere, eta oso interesgarri izan da, baina amaitu da. Beste barik, eskerrik asko ona etortzearren, eta
Zozer nahi esan duzu? Eta baita be, zeuei, eta datorren martitzen, gogoratu, arratsaldeko 6:30 San Agustin Kulturgunean, gonbidapena danontzat. Eskerrik asko. Eskerrik asko.